Odun Josu, hasi ingo geha. Ez aizkiazu, Bueno, bain behar deu paitia. esan osagaiak. Zein erabiliko Osagaiak hartuko deu kipula, azenaiua, berakatz batzuk, keixak, eta gero daukat hemen bost pimientak, desberdinak, begira. eta ekarri dut mermelada pizkat, daukat koniaka. Mermelada da, gerezina? Keixena, baita. Ekarri dut koniaka eta oporto pizkat. Orduan, eningo deu, bueno, platero, horreza marra. Begira, zepolita, gerezia keixa. Gerezia keixa, ze polita euskeraz. Haizu, gauza bat, bakizue osagai hauek interneten dauzkazuela zehatzak, guk ematen dizkizuegu orokorrak. Eta gero, bilatu nahi balin badezue zehatzagoa etxan egiteko, eta hori internetan dauzkazu. Eta bakizue QR-arekin sartu zaitezketela, bertan, QR-a zer dan? Seme alabei edo hilobei galdetu. Eta beraiek lagunduko izue, bueno, ez balin badakizue, nola egin behar dezuen hori. Bueno, asingo dira, lehenengo. Hemen dagoago atia. Bai, lehenengo ingo duna da, ipiniko deu zua. Bueno, biztuko jesuzuk. Bai, hau da, horrela, pink. Bien, oso modernoa, Bai, indukzio eta kontu hauek. Soinu pizka egiten du hasieran, igualdia. Orduan ingo deu, botako deu bolilua. Oso ondo. Hau da, ate hau da barberi atea. Bai, barberi. Barberi da... Ate honena. Hori da irakurretena. Bai, pila bat daude, dao pekinez, gero dao... Pekinez, hori da, barberi eta pekinezen arteko ezberdintasuna. Urdinare bar da. Urdina da, pizkat, salvaje, gorraua. Gorraua gusto gehiago, baina barberi da, samurraua, finaua, eta gaina, obioa da, jateko emia. Begira. Eta pekineza da, esan dezu, haundigoa. Haundigoa da, eta da pizkat, bueno, ez zikua, baina igual da beste platerak erabatea itiko, igual oriental tipua. Bai, txinan da, ibiltzen da asko, pekinez atea. Hori bai, hau finagoa da. etxean ondo gelditzeko, ez nik daukat barberi, ez da? Bai, oso fina. Barberi esan da, ja, ondo gelditzen. Bueno, orduan hartuko dut, ja garbituta. Bagizue guk Gipuzkoarrok daukagu ohitura asko Hendaiara joateko eta erosteko konfitukana, lata handi batzuk, grasarekin. Eta grasa hori egia da guk etxean jaten dugu, eta oso ona da patatarekin gero egiteko. Da, hau ere, osuaren jeke konfitatu. Bai? Bai. Konfitatu da bere oliluakin egozi. Oso poliki. Hori da konfitatu. Eta gero, bueno, eurek egiten de frantzesak, ata izterra, bularra. Paparra edo izterra, hori da konfida izterra, eta orduen egozten da, gero atatzen da, eta gero kentzejako olio dana, eta sartzen duzu labara, eta egiten duzu holan krujiente zabar. Bai, azkenan, bueno, egia da oso praktikoa dela, etxerako. Lata horiek oso praktikoa dira. Eta gero ate honen grasa, ona da, nahi konfitaren grasa, itxura oso txarra daukaz, txuri-txuria da, baina gero behin berotzen dezunean, eta patatekin, patata izuegizko... Bueno, honek ere, bota diot olio gutxi, zergatikan ateak grasa... Asko daukalako. Asko daukat. Hau, begira. Engo de bolan gorritu. Kuaderno berdea, Gogoratu atea grasa asko duenez, ez duela olio gehiagirik. Eta honekin ere lagengo deu. Hala nezuk hemen ematen diozu ikutu bat, ezta? Bai, oin gorritu engo dut. Gorritu bakarrik. Eta azpitikan. Buelta emango diogu. Bai. Begira ze kolorea. Berdura botako deu. Eta berdura ze barazki mota. Kipula, azenaiua. Eta azenaiua. Bai. Atearekin barazki hau doa ondo edo... Bai, oso ondo. Gero, keiak zuritu batzuk, azurrak kenduko deu. Nik kenduko dizkio. Bai. Botako deu. Bagizu, gerezia Kaspio itxasoan itxasokoak diala, hori irakurri denik. Eta greziarrek ekarri zituzten, eta erromatarrek asko kontsumitzen zituzten. Bueno, gerezia da udaberriko fruitu eder bat. Bueno, oin zuritu ingo dut azenaiua. Eta botako dugu azenaiua ere bai. Eta gerezi batzuk. Bai, eta gerezi batzuk. Zenbat gerezi? Bueno, bota, gero gaina saltzaiteko ipiniko deu gehiago. Mermeladan, ez da? Bai, mermeladare badaukat hemen, orduan gero salta eingo deu. Gerezia, bai, omen da ona Santillo mendikoa.
Bueno, leku askotan, ez? Astiarrakoa. Hori izaten de. Gure taldekideek. Pizkat, bost pimientale bai. Ez eta hau bost pipermina, baina bost motakoa. Bai, Zuria, rosa, beltza, zurilla. Asko erabiltzezu, mota bai? Bai, pizkat bai. Oain, ja ikusi duzu zela dauka pizka koloria, botako deu keixak ere. Keixak? Keixak, bai. Tink. Botako deu koñaka pizkat. Oporto pizkat ere bai. Oportoa jozu noiz erabiltzen dezuzu? Bueno, askotan? Saltza pizkat gozo samarrak eiteko. Orduan, hemen daukat... Txon jozu. Oportoa, beraz, saltza gozoak egiteko. Bai, pizkat. Beste toke bat ematen dio, ez? Begira, ze kolore polita daukan gereziak. Oinengo deuna da, labara sartu. Bai? Bai, labara sartuko deu. 30 minutu, pizkat gehiago. Eta zenbat gradu? Bueno, laba berua, Laba berua. Vale. Orduan sartu ingo dugu. Horrela sartuko dugu? Bai, horrela. Oso ondo. Barrura, gradu. Eta graduak izan dezu, 180. Bai. Oso ondo. Josu, nun dago berdura? Barazkiak nun daude? Barazkiak... Desagertu egintezkigu. Ja, indazau zen, zazeinde, turbizen, txino baten pasatu eta behitu zelako kolore. Begira, ze kolore daukaten. Begira gereziak ze kolore mate duten. Oso polita, Bai. Aizu, hemen Euskal Herrian ohitura handia dago ez, atea jateko. Bai. Zagidan, Frantziar eragina dan edo zer dan. Bueno, nik usten dut albuon gauzelako baina. Gu basarrian beti jando. Ohitura, baserritan ere ohitura zegoen atea jatearen. Zure amonak egitezu. Bai, gaina paitxak beti ukidoz guk etxian. Eta beti jatezon, keixakin igual ezain beste, baina bai, naranjakin, beti, oilaskua, gure etxean jatezan oilaskua bezala. Bai, Bai, oso ondo. Orduan, oinai saltza hau, ipiniko dugu hemen, lahako dugu pizkat. Bai, lahako dugu pizkat, 10 minutu eiten dana, ni botako dizu nahi bauzu. Bai, bota zuko. Hola. Bera, hori ez nekienik ohitura, baserriko ohitura ere bazela atea jatearena. Ez da bakarrik Frantziatik datorren ohitura bat. Igual ez basarriranetan, baina... Bueno, hori baserriak ere bai, egia da, oso aberatsak ere ez gara izan Euskal Herrian, hau da noizean behin. Atea jatezan noizean behin. Bai, oinen gauna da, enplatatu ingo dugu. Oso ondo. Bai. Baina lehenko mostuen biardet, mosten. Oso ondo, orduan mosten ikasiko dugu. Nola mostu behar da jozu, patxia, esan duzu, Patxia, bai. Patxia. Orduan, ingo deu. Egitezu moztu guztiz, Bai. Horrezurra hori kendu. Ezurra kenduko deu. Orduan, lehenengo bizatitan uzten duzu. Kenduko dugu lan. Hemen ere kenduko dugu pizkat berua dago, Bueno, etxeko gaztek, esango ez du, zatik handitzen gehiago konfit dekana konfit. Esan dugu, konfita dela izterra, atearen izterra, Eta magret esan dugu dela paparra. Hori ere etxean bularra edo goiko zatia. Oraingoan daukagu atearen zati guztiak dauzkagu hemen. Gero nik ezakit ona dan edo ez, hau kuriositate pertsonala da. Atearen azala jatea ona da edo ez? Nei gustatu egiten zait. Laban ondo inda badago bai. Baina onbien dago pizka gorrilla eta ondo inda, bestela grasa asko dauka. Ai, ama, grasa, kontu zuegan, Orduan, enplata dungo deu. Bale, oso ondo. Hemen daukagu platera. Orduan, lagunduko dizut gereziekin. Bai, karrikeia batzuk. Eta begira zazu etxean, Josuk, ze detalle, polita karri dugun. Zakit ikusten duzu, zer da, no? Bai, larrosak. Ze larrosa ederrak. Larrosa zikatuta. Sikuak. Botako du saltza. Askotan erabiltzen zuzuk... Bai, bueno, lorak gustatzen gata pila bat, postriak eta gauza egiteko. Bai, askotan erabiltzen duzu. Bai, askotan. Oine nipiniko dugu keixa batzuk. Hemen, ja prestatuta daukat. Oso politak. Bale, bat ipiniko dugu holan. Zen gerezi onak, Eta ipiniko dugu holan lora batzuk. Zer platera. Ez da, oso plater polita. Gozua jateko, erretza... Ze iruditu zaizue?